Gaur orduan zer? Kontzertura joango gara? Ez dakit, ajea daukat. Bestela bakarrik joango naiz. Bai, Bai, eta gero faltzera biok. primeran. Ara, Zer? Amaia. Bera da Maia? Bai. Kaixo, Amaia. Haupa, bikote. Zer moduz? Primeran, zuzara nerea. Bai, Tira, nerea, Amaia nerea. Urte eskotarako. berdin. Mandatuak egiten? Bai, kontzertura joateko sarrerak erostera joan, nahi? Gaurko kontzertua. Bai. Ni ere joango naiz. Hazi ondo? Zuer bai, Iker? Ez, Zergatik? ez dakit. Esan egia, ajea daukazu. Ai, Iker, atzo la eta gaur lololo.